sindikatutik, hirugarren eguna eta hirugarren egunean ere jarraipen itzela izaten ari da, 185 ingurukoa Bizkaiko metalean, eta esan behar diogu FEBEMI dagoen trintzera eta zulo horretatik atera behar dela, hau delako benetan bizi dugun errealitatea. Baina badakigu, urduri daude, eta gaur goizean ikusi da, eskualdez eskualde, zonaldez zonalde, nola erabili dituen patronalak polizia beraien meritu